Ezurbeltzak taldeak kontzertua eskainiko du otsailaren 8an larunbatean iluntzeko 8:30etan Lizeo antzokian. Ezurbeltzak proiektuak ibilbide luzeko eta nortasun eta izen handiko hiru artista bildu ditu. Artista hauek Jon Maia bertsolaria, Gorka Hermoso akordoilaria eta Piti gitarra jolea dira. Beraien kantu eta testuetan, besteak beste, emigrazioa, gizarteko pertsonaia baztertuak eta horien inguruko istorioak plazaratzen dira, poetika, kritika, umorea eta edertasuna uztartuz atretzoa lagundutela. Bakana eta berezia den kontzertu honetaz gozatzeko aukera izango du nahi duenak larun bat honetan Lizeo antzokian. Gauaren amildegi ertza asten den muturreti hartza zula rosa eta ezkaldetu zergati ezkaldetu zergati.